jarraituko dugu Esnebeltza taldearen euskaraz bizi nahi dut dioen kantuarekin. Gainera hurrengo parte hartzaileak uste dut horixe bera dioen kamiseta eta guzti etorri direla. Eurek bakarrik prestatu dute ikuskizuna, uste dut beste inoren laguntzarik gari eta gaurkoan dena ematera datoz. Txalo zaparra da bat eurendako. Opa, zapigita guzti. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, gauza bera egin dezakezu zu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizi, ez da amez banire nahi alabaizi. Etxean kalean, lanean lagun artean, mentira joatean, eta hoean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta ezaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuen da erakustearre. Bela guztiok! Euskaraz bizi nahi. Euskaraz bizi nahi. Euskaraz bizi nahi. Euskaraz bizi nahi. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, eta gauza bera egin dezakezu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizi, ez da amets bat direna jala baizi. Etxean kalea, lanea lagun artea, mentira joatea, eta hoean sartzea. Egin ginen bizitzari gabe, nortasuna eta ezaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, eta maite genuela erakusten. Ondo, bueno, aurrera, hartu zapiak nahi baduzu, eh? Bai, eta etorri gen. Zemuz? Ondo. Bai, ja, gustora geratu zaret, ezta? Nervio guzti horiek endu dituzu, eia? Bai. Bueno, zelan, zuen entzaioetan. Ondo? Bai. Ni badakitik, kasideako patioetan horri biltzen zinetela, bai, dantzatzen, ezta? Bai. Bitu farreak entzute ditut hortik. Eta ze, irakasleekin batera edo? Ez. Zuek bakarrik? Bai. Osa, que sorpresa, irakasleek ez dute ikusi? Ez. Abitu, ondo. Igual interneten bidez, edo hemendik daude? Ez dira torri. Ba, interneten bidez bestela, alea.eu zen, esango diogu begiratzeko. Bai. Oso, ondo, neskak, eta kanta ikasteko zmuz, letra? Ondo. Ondo, bai, bueno, ikustu dute hemen, daukazuela letra idatzita, osea, que erraza, ez? Onla nio, bai. Oso, ondo, neskak, pues txalo bero bat aientzat, eta bagoaz urrengo taldearekin. Primera, neri, gauz ondo. Bikain aritu dira horiek ere, bai horixe.